Kaixo, Anoi, Andoni Urzelaidea nire izena, eta liburu aurkeztera nator. Ametxen fabrikatzailea, da titulua. Zer aurkitzuko zuen bertan? Ba, bueno, nik uste dut historia divertigarri bat. Eraberien serpentsatua emungo zuena, hori espero bintzat. Baina, ozelan be, denbora pasa eder bat, ba, liburu bati eskatu leiken gauzeik onena, seguruenik. Horrez gain, lehen esan da moduan, ba, serpentsatua, zer hausnartua da muten butzue, ba, hainbat hobeto. Horren bestez, ba, ezer, animatzen zaitxuztet irakurtzera, eta, bueno, ea gozatzen duzuen.